hementxe bildu gara errateko bilduko gazteok. Alde batetik errateko ez gaudela pres berriz ere UPN eta PSNek aldarrikatzen duten edo bultzatzen duten Nafarroan eredua onartzeko. Eta horrengatik ondoko 3 puntu dagoz hauek azpimarratu nahi ditugu. Alde batetik nahi dugu bildun ahotsa Nafarroako herri, auzo eta hiri guztietan entzutea. Eta horretarako proposatzen dugu gazteria sujeto aktibo izatea Nafarroako udalerri, herri eta auzoko gazte plan guztietan. Bigarrenik, beharra eta aldarrikapena dagoelarik tokiren batean, bai gaztetxe edo eremu autogestionatu batena, horiek aitzinera eramatea eta horretarako pausoak eramatea. Eta hirugarrenik, gazteen aurkako jazarpenak ez ditugula inondik eta inorat ere onartuko. Horrela bilduko gazteon partez, bozkatu bildu, gazteok bildu independentzia. Alpagu. Ametxe mundu berri bat nahi dugu eraiki, borondate onarekin soilik ez da aski. Zugure ondoan izan nahi zaitugulako, eskutik heldu